Ez isildu jaio da. Gazteen arteko genero indarkeria saihesteko eta artatzeko web horria, emakume gazteei eta gizarteari orokorrean genero indarkeriari buruzko informazio jarraibide eta baliabideak eskaintzeko weba. Horregatik, gaur aurkeztu behar dizuedan weba ez da soilik informazio eta orientazio gunea genero indarkeriaren biktima diren emakume gazteentzat, emakume gazte guztientzat baizik. Gizonen aldean benetako berdintasun egoeran egotearen mitoan bizi badira ere. Oraindik ere, maitasunaren rolak eta ereduak mantentzen dituzte. Guztiz legitimatuta dagoen indarkeria psikologikoaren kontrolaren bidez. Genero indarkeria jasan duten 10 emakumeengandik, 3k 15 eta 29 urte bitartekoak izan dira, eta adin hori jaisten doa, baita erasotzaileen adina ere. 10 erasotzaileengandik, 4k 30 urte baino gutxiago zituen.